sky, feeling bolder. Going up, going out, going all the way. Going out, yeah, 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 yeah. Going up, going out, going all the way. Going going all the way. Going up, going all the way. Going going all the way. Going Garatzeko izagarria abesbatza gara, txilierri osoko gazteek izanetako gazte abesbatza gara. Urte asko daramatzagu Bizkaian kontzertuak eskaintzen. Larrabetzeko medio izama guztiz opera, eta hainbat jaialditan parte hartzen dugu atzerria. Belgikan edo Ebarriko jaialdi urtekatzen Interfinitalia. Baita 2000ko arenan ere, bai Saturday gimnasioarekin. Gure hirugarren urtea da bai eskaintzen dituen gaudetako kontzertuetan parte hartzen dugula. Eta ilusialdia egin hartzen garamendik zuzendutako egitara eskaintzen. Howard Gordon Refuse, Christmas Berlinen 2000 Coldplay Delicious, eta zurekin batera, eta alaken abestia kontzertua presoso guztien atorrator abestuz amaituko dugu. Zuen presentzia eskertu nahi dizuegu. Baita baeri ere antolatzeagatik eta noski nire baizak egiza hau eskaintzagatik. Espero dugu gabinean gozatu duzuela, eskerrik asko. Berrion guztioi. beauty all sees. I will be brave.
Bye.